Ojo. Iepa! Apa! Kaixo! Kaixo! Pasa naiteko horra? Bai, noski, pasa zaite. Ze moduz? Ondo. Ondo? Bai. Zure izena? Bueno, Idurre, baina izen asko izan ditut, Izen asko uki dituzu? Bai. Adibidez bat? Kilito, adibidez. Kilito? Bai. Zergatik kilito? Bueno, ni prematura naiz. Jaio behar nintzen, baina harinago. Zenbat hilabetekin jaio zinen? 6 hilabeterekin, bai. Olakoa nintzen. Olakoa? Olakoa, bai. Eta horrein behitu, Eta horrein behitu? Eta? Eta, bueno, 800 gramo pisatu nituen, eta orduan ez nintzen kilogramora heltzen, eta amaren lagun batek esan zuen, hombre, kilito, zelan dago kilito, eta orduan jatzean, kilito izena. Hortik kilito deitzen hasi ziren? Ostra! Bai. Eta ni nola dituko zitut? Idurre, bezerez, bai. Oso ondo. Idurre, eta prematura izan zinen, 6 hilabetekin jaio zinen. Bai. Horrek eraginik izan du gerora edo? Bai, ez dute zebez ikusten. Pizkatxo bat bakarrik. Ez duzu ondo ikusten? Ez. Ez naizelako ondo garatu, eta orduan begiak eta ikusmena ez da ondo garatu. Eta ni, abiaz, hemen... Bai, ikusten zaitut, bai. Koloreak ikusten ditut, bai. Ados, baina... Formak ezain beste. Baina, betaurrekorik ez daukazu? Claro, ze palokaik eber... Bai, ikusi barik joan. Ikusi barik joan? Bai. Karo, baina jendea agurtzeko eta? Bueno, badanak agurtzen ditut edo inorbez. Zu norbaitek gurutzatzen mazera? Badakizun orden? Batzutan bai, beste batzutan ez. Inoiz pasatu zaizun norbaitek agurtuta zuk ez agurtzea ez duzulako ezagutu? Bai, eta batzutan ez dut, antipatika, baina ni ez naiz antipatika bat, ez dut ez ebez ikusten, beraz ez bazaitut agurtu, lasai egon. Ez da antipatika dalako, Argi gelitu. Bai. Idurre, oin beste galdera bat. Zertan zabiltza, zer da hau? Claro, ez dizut kontatu, ba. Ez? Gu bagaude hemen San Fuentesen, Karrejon. Karrejo zer da hau? Bai. Enparantza moduko hau. Enparantza moduko hau, Karrejo? Bai. Baina, zer da hau? Bolotan jokatzeko leku bat. Bolotan? Bai, baina ez betiko boloak, Bolos akatxete. Bolos akatxete? Bai. Ojo. Ziur ez dakizula zer den. Ez? Bakarrik mehatzalde eta eskerraldean jokatzen delako. Bolos akatxete? Bolos akatxete. Nahi duzu jakin nola jolasten den? Bai, nahi nuke. Bueno, Ojo, hementxe dauzkagu boloak, behitu ze bolo arraroak. Lahatzezu probatzen, aber asmatzen duan nola dan. Vale. Hor ikusten dut, marra bat, semizirkulo bat ezala. Hori da. Eta hau hemen. Bai. Ez mago, ez. Holan ez da egiten, Ontsen ator, Bai. Beraz, pisu jaurtik eta ez da? Ez. Jarriko ditugu boloak, ez da? Zuk egin, Idurre. Vale, piramide moduan jarri behar dira. Ojo. 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. Horrela. Orduan, hartu behar dugu bola. Ados? Hartu. Ostras, pisu dauka. Bai. Eta lokatzez beteta ere, Lokatzez beteta? Bai, San Fuentesekoa gara, moñigeros, bai. Moñigeros? Bai. Moñiga da... Bai, moñiga, behiaren kaka. Eta moñigeros deitzen dizuete? Bai, arteakoek guri. Hemen San Fuentesen abeltzaintza ustiatzen zenez, claro, errepidea moñigaz beteta zauden. Ados, eta horregatik moñigeros. Bai. Eta horregatik bolan ere? Bai. Lokatza edo... Bai, gure esentzia mantendu behar dugu. Orain? Joan behar gara, jaurtik eta lekura. Orain? Bueno, orain jaurtiketa egingo dugu. Jaurtiketa? Bale, esan dizudan moduan, Bai? bolos akatxete dauka izena. Te badakizu zer den hori? Katxete? Holan. Ni egin dizut. Ni egin dizut. Akatxete? Bai, akatxete. Eta zesan nahi du horrek? Mugimendu hori egin behar duzula. Akatxete? Bai, akatxete. Ados? Eta hemendik jaurtitzen da, eta zein behar da? Bola horiek mugitu behar ditugu. Nola? Bola honekin. Bola honekin, bolo horiek jo behar ditugu. Bai. Eta horrek mugitu. Bai. Eta, gero? Puntuatzeko bola honek handik pasatu behar du. Bolak pasatu behar du, lehen esan dugun marra semizirkularretik. Hori da, bai. Eta horrela, handik pasatutako boloak bat gehituko dute. Ondo ulertu dut. Boloa hemendik dator, eta zein behar du hemen jo? Hori da, erdian? Erdian, eta hauek mugitu. Bai. Eta honek joan behar du, marra hartatik aratago. Bai. Bestela ez du puntuatzen. Eta hauek nora joan behar dute? Berarekin. Honekin batera? Bai. Eta puntuak nola hartzen dira? Batek lehenengo marra pasatzen badu, puntu bat. Eta bigarren marra horietatik pasatzen badin badira, 2 puntu. Ostras! Eta hau, putzu hau? Boloa garbitzeko. Hau garbitzeko? Bai. Eta horrela, hobeto irrizatuko dute. Hobeto irristatzen dira? Bai. Bolos akatxete. Bai. Probatuko dugu? Venga, bale. Oaz. Tak, bolos akatxete, San Fuentes. Bai. Zu lehenengo? Venga, bale. A bere? Ikusten duzu? Ikusmena oso txarto da. Ikusten dugu?
Zure bola nola jenden? Bai. Ikusten dugu ez ditula boloan jo eta gainera bolak ez duela gurutzatu marra. Bai. Beraz? Txorra deitzen da. Txorra! Bai, nik txorra egin dut. Esan nahi du? Ez duzula zebez lortu. Saiatuko naiz? Bai, venga, ber. Idurre, prest? Bai! Venga, maiozu. Bolos a cachete. Opa, txorra! Txorra! Galanta. Baina txorra. Baia txorra. Oso. Moñiga garbitu duzu. Bolo horik ez du jo, txorra indut, baina behintzat, tak, moñiga garbitu du. Bai. Asier! Zelan! Hau, pasier. Bueno, ben. Bai. Ni zuaitz. Urte askotako. Auzokoa? Bai. San Fuentesekoa? Bai. Asier, badakizu bolos a cachete jokatzen? Bai. Txikitatik jolasten du, Bai. Asier, ikusi genezake nola jokatzen duzu? Idurrek egin du... Txorra. Txorra. Txorra, Eta nik... Supertxorra. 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 Utxura bota duzu. Utxura, bai. Bai? Bai, saiatuko gara. Oso ondo. Idurre, ez zara fiatzen Asier eta zere? Ez, etorri. Apa, Asier. Ojo. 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 Asier, Idurre. Ikusten dugu, Marra? marra pasatu dela bolak, Bai. beraz ez da, Ez da txorra. ez da txorra. Ez, ondo egin du. Beraz ja puntuatzen hasi daitezke. Bai. Oain ikusi behar dugu zenbat bolo txurik pasatu duten marra. Hor ikusten dugu bat, Bai. beraz puntu bat. Puntu bat, hori da. Eta Beste bat? honek ere marra pasatu du, Bai. beraz, 2 puntu. 2 puntu. Bai, artista. Bueno, ba ikusi dugu nola jokatzen den San Fuentesen, bolosa, Katxete. katxeta. Eskerrik asko dutete. Zuri. Eskerrik asko. Idurre, Agurtzen zaitut badazpada, ze Idurrek batzutan ez du agurtzen. Baina ez da antipatika delako, Idurre, da batzutan ez duelako ongi ikusten. Jendeak argi jakin dezala. San Fuentesen, bolos a cachete. Bolos a cachete zergatik deitzen da, bola, tak, katxete bat bezala botatzen delako. Idurre saiatu zan lehenik, Idurre, bolos a cachete. Bolorik ez zuen jo, baina katxeteak 2, neri eman zizkianak. 2 katxete, Agurtu ez, baina egurtu iaia egin induzun, Bueno, eta gero ni saiatu nintzen, bolos a cachete. Eta inun, txorra. Txorra. Hau da, ez zuen ezertako balio, txorra. Jendeak beti izaten du, lehenengo aldian zuloan asmatzea ez dela erresa. Nik lehenengo aldian, tapla, zulora. San Fuenteseko bolos a cachete taldeari proposatzen diot ni fitxatzeko. Presidente hemen dago? Hor ikusten dut, bueno, proposatzen dizut ni fitxatzeko zuen talderako. Ziurtatzen dizuet, bolorik ez duela joko, baina bola beti garbi edukiko duzuela. Eskerrik asko.